Kaixo, azken ikasturte hauetan, eskola batean egon naiz lan egiten, baina datorren ikasturtean beste eskola batera joango naiz. Material guzti hau prestatu dut, eta eraman nahi dut beste kontu batera. Nola egiten da hori? Transferitu edukia du izena. Eta hori egiteko, sakatu zure kontuan, sartu Google kontuan, eta laburpenean transferitu edukia daukagu. Hasi transferitzen, nora transferitu nahi duzu. Idatzi hemen, helbide berria. Eskatzen digu, bidaltzea kode bat. Kontu berrira, Googleek bidali du kode bat. Irekitzen dugu kontu berria, eta hemen dago egiaztatu kontua. Hemen dago kodea. Kopiatu. Zoaz jatorrizko kontura, eta itsatsi kode hori. Egiaztatu. Eta zer pasatu, zer transferitu nahi duzu kontu batetik bestera? Drive eta Gmail osoa? Bai, ezta? Hasi transferitzen. Transferentzia egiten den bitartean irekitzen badugu kontu berria, mezu honen bidez, esaten digute, transferentzia egiten ari dela. Eta Driven sartzen bagara, Drivek sortu du karpeta bat helbide zaharrarekin, helbide zaharraren izenarekin. Irekitzen badugu, oraindik ez du bukatu, baina hemen ja hasi dira kopiatzen, transferitzen, jatorrizko kontuan neukan edukiak. Momentuz hauek kopiatu ditu, guzti hauek zeuden. Eduki asko baldin badituzu, orduak eta orduak itxaron behar duzu. Begira, 2 ordu pasa dira, eta orain bai, eduki guztiak kopiatu ditu. Nire unitatean, karpeta honen barruan, jatorrizko dokumentu guztiak daude gordeta. Transferitu ditu dokumentu guzti horiek. Kontuan hartu gauza bat, bakarrik transferitzen diren jabearen dokumentuak, eta ez kontu zaharrean gordeta zeuden dokumentuak partekeduta beste jabearekin. Hori kontuan hartu. Eskerrik asko. Agur.